Frantziako presondegietako behatokiak salatu duenez, Baionako kartzelaren egoera ez doa hobera. Kartzelak 75 presonentzat lekua badu ere, 150 preso inguru daude bertan, baldintza deigarrietan. 3 preso, 9 metro kuadratoan. Jakinez, Frantses estatuan biziki aktibitate guti edo dituztela, badute oren bat edo 2 oren kanpoan egoiteko egunero, baina beste denbora guzian beren zeldetan dira, beraz horrek sortzen ditu gatazkak beren artean, krispazioak eta beste. Presondegietako gain populatze hori ez da Ipar Euskal Herriko fenomenoa. Frantziako beste kartzel asko ere gainezka daudelako. Frantses estatuan abenduan baziren 87.000 preso, iazko zenbakiekin konparatuta, 6,8 gehiago. Beraz, anitz egiten du, horrek erakusten du begiz ere egoera biziki txarretan direla, zenta 75 leku balima dira, beste presoak, gainezkoak, ezartzen dituzte edo oheak metatzen dituzte, beraz gutienez bi ohe daude hor metatuak, eta gero gehitzen dituzte beraz lurrean, matalazak edo koltsoiak, eta abenduan adibidez baziren 4.255 preso lurrean loiten zutenak matalazan gainean. Ikerketa batzuen arabera 2027an Frantzian 86.000 preso baino gehiago zenbatuko lirateke. Baionako egoerari itzulita behatokiaren errenetan presuen gutxiengo eskubideak baizik ez dira errespetatuak. Dezagun dutxaren adibidea, 2 dutxa astean dituzte. Bon, aski da, ez da aski, ez dakit nola neurtu behar den hori, baina aldiz pentsa udan 40 gradu egiten duelarik ez da aski. Eta hala da, eta neguan, badugu beste arazo bat neguan, Frantses estatu guzian, baina Baionan ere ikusten dena, eta da berogailuak biziki zaharrak edo apalduak edo itxiak. Eta hori gertatu da abenduan, hainbat eta hainbat presondegietan, presoak hartu dira gauaz ez zutela berogailurik, beraz pentsaz utza egiten duen. Eta hori, eta udan, beraz dugun beste arazoa da beroarena, hor lehioetan eta badituzte plastikazko plaka batzuk, beraz pentsatzen alduzu ze bero egiten duen barne hortan, eta berriz diot pasatzen dituzte 22 oren beren zeldetan. Kartzela txikia denez erakundearen errenetan presoek eskura dituzte mediku orokor, dentista edo psikiatren zerbitzuak. Hain zuzen Fremont medikua otorrinolaringologoa da Baionako kartzelean. Esan duenez, dago eta hortzen infekzioak dira maiz agertzen diren patologiak presoen artean. Beren bete beharra mediku gisa da eritasun horiek identifikatzea eta zaintzea. Azpimarratu duenez, oinarrizko eskubide bat da. Ils doivent avoir accès à des bilans de santé comme toute personne en réalité. Egoera honek presoen ongizatean eragina izateaz gain, presondegietako zaindarien ongizatean ere ondorioak dituela dio OIPeko erakundeko kideak. Egoera kezkagarri eta ezin jasan hori ekartzen duela hainbat eta hainbat zaindari geldituak direla. Gaiten ginoen psikiatra da hor da presoentzat, baina baita ere zaindarientzat. Biziko egoera gaitzak bizi dituzte, behaz gelditzen dira. Beraz, oino zaindari gutiago. Bergizarteratze lan hori biziki zaila zaie eramaitea. Azkenean egiten dute, ateak idiki eta itxi, zaila da beste zerbait egitea. Frantziako presondegietako behatokiaren ustez, kartzelak bete ordez beste motako kondenak ere martxan ezarri beharko lirateke. Adibide gisa, kartzelatik kilometro gutxitara kokatua den Emmaüs Fundazioaren Buton etxaldea aipatu du. Bertan, preso dauden emazteak beren kondenaren azken urteak etxaldean lanean pasatzen dituzte, bergizarteratzeko bidean urratsak egiteko.